Otsailean Arrasateko udala Larragain elkartearekin akordio batera iritsi zen Kurtze Txikiko lurrak berreskuratzeko. Lanak hasiak daude eta Jesus Garaik kontatuko dizkigu nondik norakoak. Jesus, lurrak altzatuta ikusi ditugu hemen, eta zer da, exactamente egiten zabiziena? Bueno, itintak gehiena da, lurrak moitu, gero lantzeko, bedarra erain eta udaberrixen belarra irtetzen dauen. Okerazpan hau eta zuk azaldu dozunagatik, lehenengo ikerketa batzukin berri izan dozue, lurra nola dagoen jakiteko, gero altzau eta tratamentu bat imar dotzazu, ez? Bai, ingin udan, analizio genuen lurra eta pH neko bako zeuen. Eta, esan ezkuen tendikaixek, abonu eta purina eta bota bizala. Apur pH ikotzeko eta hori indeu, bota du purina eta oin berriro lurre buelta muntzau eta zirtetzen dauen. Otsailean bueltan sortu zenuten Larragain elkartia, herriko 7 baserritxarrek, eta udaletxeekin heldu zarie akordio batera, lurrak hauek lehenengo berreskuratu, ez? Eta gero lanean jartzeko. Zer da egin nahi dezuena etorkizun honetan? Bueno, zu izan duzu moruen, egin nuen elkarte bat, Larragain elkartea, sortu ginen ustelian. Eta, udaletxeek guzkun diru laguntza bat, eta diru laguntza horrekin, gestionatzeko guke lurrok. Eta hori xeitien gabitz. Lurrek gestiono eta, berreskuratzen daune berriro zelai ipintzi hau. You sing for the dead, I see the signal searchlight strike me in the window of my room. Well, I got nothing to prove. Well, I got nothing to prove. Larragain izena nunbaitetik badator? Bai, ni betik etzen dut Larragain, Kurtze Txiki oin da Kurtze Txiki izena, baina Larragain ni betik izatu dut. Ez dakit nundi datorren, baina hori da. Orduan, guk ezagutzen duguna, Kurtze Txiki moduan ezagutu duguna beti, Larragain zaukon izenez lehendik, ez? Hori da, Larragain zan, bai. Eta urrengo pausua izango da, lurrak dana berreskuratzen danean, herritxik berdia ikusi alizetia Larragain edo Kurtze Txiki, ez? Eta gero, animalixak bertan egongo dira, ez? Hori da, bai. Udaberrixen pentsatzen dugu oin tratamentuekin belarra urtengo dauela, eta hori da, udaberrixen botako txu beixak, eta gero neguen ardixak erabiliko txu. Eta gero mantenimentu ingutzau, urtero, bide dauna. Lanak izugarrisa dira, lan asko daukuzue aurretik, baina ez dakit etorkizunean pentsatu duzue, Kurtze Txiki berreskuratzen hasi gare, eta baserritxarrek beste lur batzuk berreskuratu beharko genituzke, edo herrixak berreskuratu beharko lituzke, eta aurrera beste lur batzuetan pentsatzen hasita zauzien. Hombre, ondo torriko litzake, udaletxiek eulan hartuko balitzu. Eta, gure asmu da, beixarro betzi, udaletxiek presentatu dauko proiektu bat, hori beheko aldi hori itxi, bedeniko kamino gainetik, eta horbe, beixa sartzeko, bastakit, ze urtengo dago, baina, urten gabitz, bai. Azken aldixan, berriro modan esango jarri dela Kurtze Txikira igotzia, ez? Urte batzuetan pixkat utzitia egondan mendixa izan dabe, animalixak eta bitxartien dauzenean, jentia etortzen jarraituko dauelakoan da, zauzue bai, ez? Bai, karo, hemen sekulako pista da, eta lehen pinu izan, eta neube sekule egon niguen pinu izan bitxartien, eta oin sekulako biztak, eta Arrasatelako oso ondo da, Da gaina berde goten bada, hobeto, karo.